Jaien bezperar arte instituzioek argibide zehatzik eman ez diguten arren, aurtengo Deustuko jaiak bertan bera ustea erabaki dugu. Gaur goizean martxoak 12 osteguna. Asko izan dira azkenengo egun hauetan sortu zaizkigun zalantzak. Bilbon antolatuta zeuden ekintza asko bertan bera geratu dira, eta Bilboko udaleko teknikariek jaiak ez egitea ahalkatu digute. Deustuko jai batzordeak ez dauka egun egoera honi aurre egiteko baliabiderik, eta hainbeste lan egin ostean, pena handiz horren berri eman behar dizuegu. Deustuko jaiak dira urtean zehar antolatzen dugun ekintzarik garrantzitsuena, jai batzordearen diru iturri handiena. Orain arte montatutako azpiegitura guztia 11.000 euroko zorra ekarriko dio Deustuko jai batzordeari. Momentuz ezin dugu aurreratutakoa ordaindu eta datorren asteotan galera ekonomiko honi aurre egiteko neurriak iragarriko ditugu. Deustuar guztion laguntza ezinbestekoa izango da egoera larri hau gainditzeko. Amaitu aurretik eskerrik asko denbora luzez gure jaiak antolatzen jardun duzuenoi. Babesa erakutsi diguzuen guztioi, konpartza, komertzioak, kuadrillak, jaietan parte hartzen duzuen lagunoi, eta jaietara hurbiltzen zareten guztioi. Jakizue, gure esku dagoen guztia egingo dugula jaiak urtean zehar antolatzeko. Deustu ezin baita jairik gabe geratu. Erabakia ulertuko duzuelakoan, Deustuko jai batzordea.